Pasau zipras, zuek? Bai. Bai, bale. Vale. Vale. Bueno, borduan, egun ondan hori, hasiera emango dutzagu martxoko kulturetxeko batzordeari. Vale, lehenengo puntu izango litzateke 2021ko otsailaren 17an izandako batzarraren akta onesteko proposamena. Ez dugu esebez jaso, beraz, orain kontrakorik ez balego, onartutzate emongo genduke. Ez dago, beraz, onartutzat emongo genduke. Bigarren puntua izango litzateke gurasotasun baimenak parekatzea onesteko proposamena. Bueno, deialdiagaz batera joan jatzue dokumentazioa, eta egiten duguna da, udaletxeko agaze bateratu, kulturretxean be, langilek, gurasotasun baimenak parekatu dagi esan. Beraz, esateko zer ez badaukazue, boskaketara joango ginateke. Vale, aldeko boskak, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Abstentzioak, Alderdi Popularra. Hartu duzuaz? Vale, urrengo puntura joango ginateke, kulturretxeko lanpostu zerrendan akatzak zuzentzeko akordio proposamena. Bueno, deialdiagaz batera be joan jatzue dokumentazioa, honetan akatz bi aurkitu dira, euretariko bat, batuketa arazo bat, Excel edo persona batuketa egiterakoan, eta orduan honek suposatzen dauana, postu honek, komplemento espezifikoan, tramo bat igoko leukela. Eta gero, aurkitu dan beste akatza izan da, idazterakoan, postu baten kodean, akatza egon dala, zenbakiren batek dantza egin dau, eta horrek boskatze izango litzateke. Txostenean ikusi duzuen moduan, balorazio batzordea batu zen, eta horren ostean be, enpresa batzordea, oneri guztiari aurre egiteko, eta dana dago onartuta be, sindikatuen partetik. Beraz, besterik ez balego, boskaketa egingo genduke. Kontrakorik badago? Kontrakorik ez, aldekoak, Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Sozialista, abstentziorik, Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Alderdi Popularra. Beraz, onartuta geratuko litzateke RPT aldaketa. Urrengo puntura joango gara, 2020ko abenduaren 30ean Kontseilu Artezkaritzak onartutako lanpostuen balorazioa berraztertzeko errekursoak. Egin genduan balorazioaren ostean, langile batzuk, errekurso batzuk jarri dabez. Deialdiagaz batera joan jatzue informazioa, rekurtsoak eta ebazpen ezberdinak. Beraz, kontrakorik esan ezean, postu bi direnez, administrariena eta gero teknikaria auxiliarrena, ondo ikusten baduzue, bloke bitan boskatuko gendukez, txostenean agertzen diren desestimatzeko proposamenak. Ez badago, holan egingo genduke. Administrarien kasuan, kontrako boskarik badago, abstentziorik, EH Bildu Alderdi Popularra eta Elkarrekin Podemos. Eta aldeko boskak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. Orain egingo genduke, teknikari auxiliarren postuarena, hau bakarra data, eta gauza berea. Aldeko boskak, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista. Kontrakorik, ez dago, abstentzioak, Alderdi Popularra, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu.
Beraz, desestimazio proposamenak onartuta geratzen dira. Bale, 15. puntura joango ginateke, presidentearen informazio puntua. Deialdiagaz batera, hile honetako ekitaldien emoitzak joan jatzuez, ikusi dozuenez, hainbat formatutako ekitaldiak egon dire, bai online bidezkoak zein presentzialak, eta, ez dakit galderarik daukazuen edo ez daukazuen, baina, hor daukazuez datuak. Eta deialdiagaz batera joan jatzue apirileko ekitaldien aurrerapena. Beraz, disfrutatu gure badozue, eta zer egin ez badakizue, badaukazue planak gozatu alizateko kulturaz bai. Eta gero, joango ginateke urrengo puntura, puntu honen barruan informazio gehiago, jakindakizu moduan, prentzan ikusi badozue, dantzerti daukagu martxoaren 8-tik 28-ra. Dantzerti da Euskadiko Goi Mailako Arte Dramatiko eta Dantza Eskola, eta horreukiko doguz Musikebarrin Arrigunaga aretoan 4. mailako ikasleak. Euren egonaldia, euren residentzia egingo dabe, honegaz Musikebarriko lehenengo residentzia martxan jartzen dugu. Eta gero, hilabete akabuan, hainbat agerraldi egongo dira, eurek antolatu daben espektakuloa ikusi ahal izango dugu, eta pase diferenteak egongo dira. Pase irekiak herritarrentzat, pase profesionalak sektoreko jendea joan daiten, getzoko hainbat sektoreko jendea gonbidatuta egongo da parte hartzera, eta gero pase instituzional bat egongo da, eta uste dut atzo jaso zen duela danok gonbitea ikusi ahal izateko. Beraz, espero dut espektakulo polita egitea honek ikaslek eta gozatzeko aukera eukitea. Gero, beste gozat informatzeko, RKeko erakusketa aretoan, hainbat arteen inguruko kolektibo eta personakaz berba eginda ostean, eurek egin dozkue zeuren iradokizunak, eta ikusi dugu zer egin, eta horreko bekuntzak egingo dugu egunotan. Batzuk eginda dagoz, beste batzuk hornitzailek ekarri barreko gauza batzuk itxaroten gagoz, beraz, bagagoz martxan, komentatu genduan, egingo genduan hobekuntzakaz. Beraz, laster eukiko dugu hobariak eta RKeko erakusketa aretoa hobetuta ikusiko dugu. Gero, urrengo puntu izango litzateke, Ramiro Pinilla lehiaketa, 4. edizioa da aurtengoa, epea dagoeneko amaitu da, bakotzak bere eleberri edo proiektua erakusteko, eta inoiz baino proiektu edo idazlan gehien hartu dugu. Hain zuzen 182 proposamen jaso dugu. Beraz, espero dugu hortik liburu politak ataratzea. Eta uste dugu nahiko arrakastatsua izan dela, eta dagoeneko 4. urte honetan rekord bat markatu dugu. Eta, ikusten gabiz, Ramiro Pinilla sari honek egonkortzen hasita dagozala eta jendeak ondo hartzen dauala. Aipatzekoa 182 proposamen honetatik 15 getxotarrak izan direla. Urrengoa izango litzateke, 5. erakusketarako komisarioa hautatzeko deialdia martxan daukagu, badakizu 5. erakusketa hau aldundiagaz batera, 5 herri gagozala parte hartzen, Zornotza, Arrigorriaga, Basauri, Getxo eta Leioa, dagoz proiektu honetan, eta, komisariotza erabakitzeko prozesua martxan dago, eta martxoaren 23 arte hartu ahal izango dugu proposamenak. Hain zuzen eguerdiko edo arratsaldeko 3 arte. Eta, gero, Getxo arte aurten pandemia egoerara egokitzen gagoz, eta, egia da, lan polita egiten dabiltzela teknikariak eta Getxo arten lan egiten daben kolektiboak, eta aurten,
getxo arte izango 3 ardatz nagusi edukiko dauz, mediazio programak indartuko dira, beraz mediazioan eta ikasketa mundu horretan sakondu egingo dugu, festival bat edukiko dugu, pandemiak ixten badeuzku, kalean izango dalako, festival txiki hau, ez da izango makrofestival bat, ez, ondo ordenatutako arte festival bat, eta jardunaldiak egongo dira. Eta, bueno, eta azkenik esateko, alkartentzako ohiko diru laguntza deialdia, aste honetan espada, datorren astean ja sinatu egingo dugu, beraz, herriko kultura elkartek betiko moduan, diru laguntzak eskatu ahal izango da bez, euren egunean, lanean jarraitu dagien. Honegaz, amaitutzat emongo genduke, puntu hau. Ez dakit inok honen inguran ezer esateko daukan, galderarik daukan edo. Bai, Carolina? Bueno, pues ya que nos habéis comentado lo de los arreglos que se van a hacer en la sala de exposiciones de la RKE, y lo mismo que nos habéis comentado también, que se está hablando ya de que en Getxo Arte ya estamos pensando en abrir actos de calle, yo imagino que eso también obedece a que nos han comentado desde alguno de los colectivos culturales de Getxo que os habéis estado reuniendo, y no sé si es mejor aprovechar en este momento por si en esa reunión que habéis tenido habéis comentado alguna otra cosa o si habéis tenido en cuenta alguna otra de las recomendaciones que os hicieron. Valoramos mucho, quiero manifestar que valoramos mucho que estas reuniones se den, también que se esté tratando de hacer un esfuerzo por adaptar la sala de exposiciones de la RKE, aunque seguimos lamentando que la de Torrene no se pueda utilizar y seguimos lamentando que en Algorta vayamos a perder, ¿no?, un espacio para la expresión artística. Pero sí me gustaría saber si en este punto nos podríais contar un poco cómo fue esa reunión con la gente del colectivo. Barkatu, ze batzarraren inguruan zagoz berba egiten? La reunión que sostuvisteis con activistas, por ejemplo, y con las personas de Hayas, que creo que estuvisteis reunidas, donde, entre otras cosas, sé que hablasteis de lo de la RKE, por ejemplo, y que valoráis el tema de los actos de calle. Entonces, como veo que estamos en la parte de la información del área, pues creo que puede ser mejor. Yo tengo una pregunta también sobre el tema, pero creo que puede ser mejor decirlo también aquí mismo. Bueno, hasteko batzarra bai eukidoguz, bai artibista deritzon persona talde horren kideakaz eukidoguz, beste artisten kolektiboko beste alkarte batzukaz batzarrak eukidoguz, jai batzordekaz batzarrak eukidoguz, dantza sektoreko taldekaz edo esan dakikun akademiekaz batzarrak eukidoguz, hainbat eta hainbat herriko kolektiboekaz, ez bakarrik artibista edo jai batzordeak, asko dagoz eta hainbat eta hainbat egaz eukidoguz. Eta, bueno, danakaz gagoz lantzen, sektoreka, zelanekin urte honeri, zelan jardungo dugun, hor gagoz lanean, aldan einean, ohikotasun COVID batera moldatu alizateko dana. Eta hor gagoz ikusten, zelan egin gauza guztiak. Egia da, beti egin doguzan moduan ezin izango doguz egin, 2018an egiten ziren moduan gauzak edo 2019an gauzak egiten ziren moduan ezin izango dira egin, baina, ahaleginduko gara, orain gitzi gora bera birusa nondik doan eta zelango eszenarioak planteatu daiteke esan ikusita, ikusiko dugu zelan ekin, ohikotasun berezio honetan aurrera egiteko. Eta horretan gagoz. Eta, errekaren inguruan zer da galdetu duzuna, Carolina? De la RKE lo que comenté básicamente fue que agradecíamos que se esté adaptando la sala
porque sabíamos Vale, que vale. desde los colectivos se quejaban porque la sala no contaba con las condiciones idóneas para ciertos tipos de exposiciones, pero que queremos hacer el ruego de que seguimos lamentando que Algorta con Torrene pues pierda un espacio para el arte. Bueno, y aprovecho para decir que estos contactos, que los valoramos mucho, pues vamos a estar pendientes a que se les dé pues una continuidad. Entendemos que se está haciendo de esa manera, pero también esperamos pues que las reivindicaciones de los colectivos se atiendan, porque de la misma forma que ellos nos comunican que les parece muy bien que se den estas reuniones, también nos comunican que están preocupados porque sienten que avanzan muy poco en cada reunión. Entonces, que les gustaría que las reuniones no fueran simplemente para que se mantuvieran, digamos, tranquilos o para que no pidieran más cosas, sino que quisieran ver hechos concretos. Esto lo han comunicado a nosotras y bueno, y esperamos que así sea y que no tengan que seguir haciendo otro tipo de acciones. Arazo barik, gu kolektibokaz gauzak daukaguzenean batzartu egiten gara, eta izatez gure komunikabidea be zabalik dago, zeo zer gura da benean, behar da benean, edo laguntza, edo kolaborazioa, edo dana dalakoa, horretarako zabalik daukaguz. Telefono guztiak, emailak, eta dana, beraz, arazo barik. Eta orduan honegaz, amaitutzat emongo genduke 15. puntuan, presidentaren informazioaren puntua, eta azkenera joango ginateke galde eskeak. Idatziz bakar bat jaso dugu, egia da aurreko puntuan jardun dugula, ez dakit Karolinak erantzuntzat emoten dauen, ala gehiago behar dozun, edo... Bueno, yo de entrada lo doy por respondido porque precisamente las personas de Hayak y las personas de Artivista, que entre otros, creo que también están ahí los de danza, son las que representan la iniciativa de Recultura Babestu. Entonces, asumo que el manifiesto ya lo conoce la corporación y, bueno, y asumo que va a ser atendido. Entonces, lo que vamos a hacer desde el Carrequín Guecho es esperar a lo largo de este mes hasta la próxima Junta Rectora, a ver si nos comentáis si ha evolucionado algo en este sentido. O sea, que esa pregunta la retiro. ¿Vale? Bueno, komunikatuaren inguruan egia zan, sare sozialetan ikusi dugu, eta horregaitik ezagutu dugu, sare sozialak ikusi dugu zelako. Baina, bueno, heldu, guri ez jaku heldu zuzenean, sare sozialen bidez ezagutu dugu. Eta, bueno, jakindakizuen moduan, alkarregaz lantzen egon garalako azken asteotan, kulturaren inguruan, aurten, gauza politak egiteko aukera eukiko dugu. Hainbat disiplinatan, hainbat gauza egingo dira, egoerara danak egokituta, eta, bueno, bisualen inguruan, jakizuen moduan, muralismoak egingo dugu, deialdiak, artez bisualetarako deialdiak egingo dugu, esposaketak egiteko, eta beraz, danok ezagutzen dozue, hemen gagozanok ezagutzen dozue, eta laster hainbat ekimen, diru laguntzak eukiko dugu, arte eszenikoetarako programa bereziak, espazioen konbokatoriak, jendeak edo alkartek edo kolektiboek erabilidagi esan, eta bar. Eta aldogun einean, dana apurkan berreskuratu, hori bai, egoerara egokituta. Baldintza sanitarioek markatzen duzku esan, irizpide guztiak zintzo errespetatuz. Vale. Procedo con la segunda pregunta, que solo es una. A finales de octubre conocimos por la prensa que se habían concedido los 130.000 euros a 18 entidades culturales del municipio en la convocatoria ordinaria, que esta correspondió creo que todavía a 2020, pero que terminaba todavía en 2021. Y sabemos que está en marcha la concesión de otras convocatorias. La pregunta básicamente es, sabiendo que tenemos ciertas medidas restrictivas este año, ¿qué alternativas tiene previsto este ayuntamiento para la cultura en 2021 y si se ha previsto un nuevo plan de apoyo extraordinario? ¿Qué sucede? Que como hemos tenido diversas reuniones para los planes que estamos tratando de sacar adelante con el ayuntamiento, pues creo que esta pregunta también la tengo que retirar. O sea, la he leído para ponerla sobre la mesa. Pero insisto que vamos a esperar a los acuerdos que se van a presentar este mes o a las cosas de las que estamos hablando para luego ya evaluarlos en la posterior Junta Rectora. ¿Vale? Que esto lo preguntamos antes de las reuniones. Vale, ados. Orduan, idatziz jasotakoa amaituta dago, ez dakite ahozko galderarik egongo litzateken ala ez badago, amaitutzat emongo genduke gaurko batzordea. Ederto, eskerrik asko, amaituta.